sari xigusteko, ze gogoz edo zer. Bai. Ze nahi zu, hemen aurkitu, otapa erikitzakoa. Lehenengo, ur freskoa edo zeo, zebe dateko freskoa. Egarri. Buah, zaina piloa, te, egarri. Gero pizka janaria. Gireiko, no, mutia, gireiko zue. Venga, venga, zue gireiko. Zue nada eta. Atera, atera, atera gauzak. Ata, eta aproba danak ikusteko, zer da. Edan apurtxu bat ikusteko. Opa! Entra agua, arriba. Una burrilla, gracias. Nahi Nahi bai, baino, ez ez esan dezue. Izotza eba da, eh? Izotza. Kontutan izan mutia, gau zeuek irabazi zuela, da zeuentzako dala bakarrik. La premioa baina kastigo hau, bai, eh? Ui, hau, no, no, la men. Es nau al borde de una zona de insolación. Gainera irabazita baltsa bat. Irabazita hau behin, tu. Mosketa apurbe. Taska hau ez dugu esperu. Azkenean ze, eta hori zer, ze bingo dugu premiakin. Era, azten dugu tal, tal, eta orain zer, horrekin nola eramongo dugu, beste hiletara. Ez nasa llegeko, si emongo te hipotermia, oza, hipotermia ez, insolazio iba, tu. Elango dugu zukua, betxatuko dugu bizkatu, da? Eh? Beratuko nasa hemen, bizera arte, tu. Eitzen baltsa. Ni edango dutago guztiz eta abandone guengo. Ni ara bizirik ez nasa llegetan. Barkatu baina ez more. Ea, guztiak edaz berdin, tu. Ez usako eskalofrioa, tu. Eta berutzen dugu. Ez que nago gorri gabe, ez dakit. Bai, bai. Irabaztea eta orain hau eta zukuak eta eramatea horra eta... Ez dakit, ez dakit. Txarto gana guen, pues etxera joan biko naz, baina ez nasa ziko hau itxen, txarto egon da. Kesatxe azkenean, da denbora galtzea edo... Ez dakit, edo... Mala hostia ipintzea. Hombre, animo gukin ez bazaude. Horta etorri gea, ez? Abandone guen godot, ezin dut gehizago. Ezin dut, oza, ezke nire osasuna honen aurrien dago. Ni ilusinoa neukan, baina ezin dut jarraitu. Ni mon aldot askoz gehizago, baina en esta situazio. Ulertu aldo zue osasune programa baten baino aurretik da bela. Eta ez nazi piniko arriskuen.